Iruña Beleiako epaiketarik ez zan izango, diputazioa jarri ez balu kereila kriminala. Eta kereila kriminalik ez zan izango, euskal hizkuntzalari batzuek ez balute proposatu irtenbide hori. Lakarraren hitzetan, para mí, antes de finalizar junio de 2006, había dejado de ser un problema científico para convertirse en otro de muy distinta índole. Policial y judicial por un lado, e historiográfico por otro, eta bar. Alegia, delitu baten aurrean gaude, eta epaileak du azken hitza. Zertan oinarritzen da Lakarra delitua ikusteko? Gertakizun batian, Lakarrak dio bi aldiz entzun zion Eliseo Gil arkeologari nola esaten zuan jan eta edan denok. Eta denok entzuteaz bat bazakiela faltsua zela. Zergatik ere garai hartan euskaldunak ez zuela denok esaten, baizik eta denak edo danak. Aldiz, Eliseo Gilek dio, beak ez zuela esan denok, baizik eta denos. Nor ari da gezurretan? Ba inor ere ez. Posible da batek denos esan eta besteak denok entzun? Bai horixe, frogatuta dago buruak entzun nahi badu alkiler, nahiz eta besteak esan bizikleta, alkiler entzungo duela, eta alderantziz ere bai. Alkiler esan eta bizikleta entzun. Denos ez dator grafito bakar batean, baizik eta bi grafitotan. Batian jan eta edan denos, eta bestean denos zure nahia. Esan dezagun E letraren ordez bi marratxo jartzen zituztela. Kontua da, arkeologoek fitxa bat egiten zutela grafito bakoitzeko. Eta fitxa horretan zetorren bestia beste grafitoaren fotoa eta deskribapena. Eta deskribapenean ere idatzita dago denos. Beraz, bi grafito, bi fitxa, bi deskribapen eta bi foto. Lau aldiz denos. Eta fitxa horien kopiak banatzen zizkieten zientzia batzordeko kideei, eta kide horietako bat zen Lakarra. Ulertzen dut Lakarrak denok entzun izana. Entzun diot, baina ulertzen ez dedana da nola ez zuan konprobatu bi begiez, bi fitxak, bi fotoak eta bi deskribapenak. Nik neure eskaxean konprobatu egingo nituzke. Endemaz, txosten bat idatzi beharko banu. Endemaz, txosten hori erabiliko balitz pertsona bat bisaila gorrian lagatzeko. Endemaz, txosten hori erabiliko balitz kereila kriminal bat sortu eta pertsona bat kartzelan sartzeko. Beraz, ezin buruan sartu nola halako jakintsu batek nola egin dezakean halako txandrioa. Ezin buruan sartu, ezin. Non eta ez den beste arrazoiren bat. Lakarra da katedraduna Euskal Unibertsitatekoa. Eta Eliseo Gilen enpresa kalera bota eta gero, unibertsitateak hartu du Iruña Beleiako ardura eta diruak. Hor bai da nahiko interes, ez ikusiaren egiteko, edo hobeto esan da, satorrarena egiteko. Gorrotxategik dio baietz, bi grafito horietan datorrena dela de nos. Baina hitz horrek ez duela zentzurik eta idatzi nahi zuela denok. Beraz, falsua. Bueno, zintzotasun hori eskertu egin behar zaio Gorrotxategiri, ze behintzat beak ikusi du, Lakarrak ikusi ez duena. Gorrotxategik idatzi zuen bere txostena Lakarrak baino 3 hilabete lehenago. Hortaz, Lakarrak denok entzun zuela, bale. Ez zituela ikusi ez bi fotoak eta ez bi deskribapen, bale. Baina Gorrotxategiren txostena ikusi ez 3 hilabetetan batzarkidea eta laguna izan da. Sator itxuak ere ikusiko luke denbora horretan. Biak diote denok ez zala posible garai hartan, baina hizkuntzalari guztiak ez datoz bat horretan. Adibidez, Juan Martin Elespuru. Lau aldiz dago idatzita denos, baina Gorrotxategirentzat falsifikatzailearen pensamentuan zegon denok. Eta horri literaturan deitzen zako narratzaile orojakilea. Falsifikatzailearen pensamentua ere bai baitaki. Literatura alde batera lagata, beste bi ondorio atera daitezke Gorrotxategiren esanetik. Azken 2000 urtetan ez da hitz bakar bat ere galdu, eta Gorrotxategik kontrolatzen ditu Iruña Beleian hitz egiten zien hitz guzti guztiak. Guk Zumaxan txikitan erabiltzen genituan hitzak, pelotan azkenanak. Jolasian ibiliko ginen trenadioska. Loialdixan biltzen genituan ketxua, kintxa eta bar. Txori izenak txintxotia, txana, istra eta bar. Arrai izenak lakotia, txangila, xinxangria eta bar. Arraunian joko genuan dranba. Eta ni baino askoz ere gehiago dakien jendia bada Zumaian. Adibidez, ikusi bestela baleiken, Zumaiako hitz bereziak. Eta Gorrotxategi orojakilea izaki gai da hitz horiei zentzua aurkitzeko zumaiarroi galdetu gabe? Badegu lagun bat Saharakoa, izenez Sheikh Ahmed Bahia. Eta dio animalien medikuari deitzen diotela albaitari, eta animalien klinikari albaitaria. Orain badakigu nondik datorren gure albaitero hitza. Zenbat hizkuntza hitz egiten zian Erromako inperioan? Latina zen noski hizkuntza ofiziala eta grekoa hizkuntz kultua, baina tokian tokiko hizkuntza egiten zituzten. 60tik gora. Zenbat hizkuntza egiten ziren Iruña Beleian? Zenbat esklabu zeuden Iruña Beleian 400 urtez iraun zuen bitartean? Milaka eta milaka esklabu imperioaren bazter guztietatik etorriak, peninsulatik, Germaniatik, Afrikako iparraldetik, Armeniatik eta abar. Gaur egun ere jendetza ikaragarria eta anitza etortzen zaigu munduko bazter guztietatik txoriak bezala. Laburbilduz, denos hitza izan daiteke euskarazkoa, baina ez gramatikala azkenanak bezala. Azkenanak pelota zan hogeita bana. Edo izan daiteke euskarazkoa, baina galdutakoa. Zumaian makina bat hitz galdu dira azken 100 urte hauetan. Edo izan daiteke beste hizkuntza bati ikasitakoa, albaiteroa edo trenadioz bezala. Trenadioz jolasa Kantabrian da. Tres navíos. Alegia, denos jakiteko zer dan, galdetu beharko genioke denos hitza idatzi zuenari, eta hori ezinezkoa da. Lakarrak ez du ezer jakin nahi eztabaida zientifikoarekin. Lakarrarentzat delitu bat gertatu da, eta froga nagusia da denos. Eta azken hitza du epaileak. Zer da eta epailearentzat ez dira faltsuak denos daramaten bi grafito horiek. Beraz, bi grafito horietan ez dago deliturik. Onartzen du Lakarrak huts egin duela. Kant filosofoak zioen jakintsuak aitortu egiten duela huts egiten duen bakoitzean. Ergelak aldiz inoiz ere ez. Diputazioak zioen grafito faltsuak zirela 476. Eta epaileak soilik jo ditu faltsutzat 36. Eta falsifikatzailea Eliseo Gil edo Eliseo Gilek ezagutzen duan beste norbait. Alegia, epailea ere ez dago ziur falsifikatzailea zein danik. Baina Gorrotxategi orojakileari esker jakin dezakegu zehatz mehatz zein den falsifikatzailea. De nos idazten du eta idatzi nahi zuan denok. Beraz, dislexia arraro bat dauka. S letra idazten du K letraren partez. Beraz, oso erraza da harrapatzen. Idatzi nola idazten duan besterik ez dago ikusterik. Gorrotxategi jauna, ez zera detektibe makala.